zubilanak ibilaldi erakusketara. Lurra lantzen duen hori eraiki. Lamia. Haien oinatzak jarraitu eta entzun errekan zer dagoen. Eta sua. Sua eman, osatu. Sorginan asmakizunak asmatu behar dituzu. Esaldiaren hasiera irakurri, oditik esan, eta entzuten duena bukaera asmatu behar du. Mari, bereko ban, mezu bat izkutatu dugu. Gauean, gaueko izena du. Bere barnean, zerrote da. Bai, saku handi bat. Eta dena bat barruan, ez? Melotxin, tartalo, nor gehiago? Mari. Euskal mitologia anitza da, aberatsa da. Gaueko eta gauekok badu bere kontrakoa eta da Gaua. gauarki.